ikusiko dugu baita ere, ja sortua dauden artxibo batetik, zazpi titulua ja film osoana sortua dauna, nola editatu nahi badu gure bai. Ba, demagun denborak ez digutela koinciditzen, hasieran, ba, gu lortu dugun bideoak, ba, bi segundu atzera inbarra du latenak, da holako ez dakize banatzaileen iragarki bat aurretik jarrita, eta ez digu koinciditzen justo bertsioakin. Ba, hortarako, erabili dezakegu AXU bere bai. Behin artxiboa hemen dugula, errango genioke ireki honekin, AXU bekin, eta aipatutakoa. Jokerrena izango litzake, hemen denbora guziekin, eta bar. Ha, ez dut aipatu, hau, eta bueno, nahiko importantia da, hemen ikuste duzu batzuk gorriz daudela, gorri intentsitate desberdinekin zenbakiak, hau da, segunduko zenbat izki ditun esaldi honek. Eta zenbat eta izki gehiago euki, orduan eta korrigoa agertzen da horrek eran nahi du, orduan eta zailagoa dela irakurtzia esaldi hori. Zer denboran, adibidez hemen, segundo bat baino gutxion, esaldi nahiko luzia dago, orduan esatik du kontuz, hau nahiko zaila izango da irakurtzeko. Denboran, hemen adibidez, iru segundotan esaldi hau, ba, asko zerrexago irakurtzen da. Orduan, hau orientagarria izan daiteke, azpititulatzen ari garenean gehien bat, ba, ikusteko ba, luzegia balima da, ez dakit, oita amarretik gora, ba, igual komeni da, bi esalditan banatzia edo dena delakoa. Bale, orduan hemengo zenbaki hauek eta kolore hauek jakiteko zer diren. Orduan, demagun, aipatu duguna, denbora galdatu nahi ditugula, ba, hau hasiko litzake, lehenengo esaldia 8. segunduan, eta demagun, ba, aipatutakoa, lehenagotik zerbait dagoela iragarkin bat edo dena delakoa, eta jarri nahi dugula hastia 5 segundo beranduago. Orduan, hemen AXUek duen aukera bat, izango litzake hemen denborapena menuan, aldatu denborak, eta hemen esango genioke zenbat denbora aldatu nahi dugun, ba, aipatutakoa, orduak, minutuak, segunduak, ba, 5 segundo nahi dugu atzeratu. Eta hemen alderan, ez dakit, nire logikan arabera behintzat, alderantzi ziten du. Osa, guk atzera markatuko bagenu, aurrera ingo liguke. Orduan, markatu behar da, aurrera. Ez galdetu nire logikan arabera behintzat alderantzi zago, baina, bueno, orduan, aurrera markatuko dugu, egin nahi dugula, 5 segundo, eta hemen aukeratzen dugu, lerro guztiak, edo baliteke igual zati bat bakarrik atzeratu nahi zatea, eta orduan, aukeratze ditugun lerroa bakarrik, edo aukeratzen dugun lerrotik aurrera. Ba, bueno, kasu honetan, lerro guztiak, gara nahi du, esaldi guztiak ingo lituzkela atzera 5 segundo, eta hasiera eta amaiera denborak, izango litzake logikuna, ba, esaldi osua atzera itea, edo hasiera denbora bakarrik, edo amaiera bakarrik. Gure kasuan, horrela ingo dugu. Behin aukeratuta, ongi ematen diogu, eta orduan, ba, hori, 5 segundo atzera indu. Ikusi duzu, aurrera zagon markatuta, baina atzera indu. Nire ustez, alderantziz dago jarrita, baina, bueno, hola ikasi dugu, da listo. Orduan, ikusi duzue, denak egin du 5 segundo atzera. Eta honekin erreixagoa izango litzake, behin bideoa importatua dugula, sinkronizatzea dena. Banan-banan, esaldi bakoitza aldatzen joan beharrian. Orduan, denborak aldatze hau, ikusi duzue, momentu batean, dena aldatzen dut. Orduan, honekin, sortuak ditugun azpititulu batzuk, sinkronizatu ditzake dugu, bertze bideo batekin. Eta, leheno hasieran aipatu dudana, zenbat frame segundoko datorren bideoa. Aipatutakoa Blu-rayak, hemen azpitituluaken, ikusten duzue, bat etorreko dira bertsio hauekin, horrek erran nahi du, Blu-raytik ripeatutako bideoak, bari, 24 fotograma segundoko izaten normalian, DVD-ak, beti 25. Orduan, hor arazoak izan ditzazkegu. Baldin badugu, bideo bat DVD-tik ripeatuta, ba, printzipioz, artxibo hau ez litzaiguke ongietorriko desinkronizatu ingo zielako denboran. Orduan, hortarako AXUek ere ematen du aukera bat eta azalduko dizuet. Hemen, bueno, demagun atzeren gugu, Ctrl Z, berriro, hau da artxibo originala zetorren bezala 8 segundotik hasita. Orduan, esportatzeko momentuan hemen dago, eraldatu frame neurria. Bale, hau dago, esan dugu, 24 fotograma edo normalian Blu-rayak 23.976 etortzen dire, edo 24, baina bueno. Orduan, printzipioz horrela dago, baina guk
nahi dugu irteera izatea 25 fotograma segundorako, bai patu duguna. DVD-ko bertsio bat dugulako eta 25 fotograma segundora dator. Orduan, hemen eksportatzen balin badu 23 tapikotik Blu-raytik DVD-era, ematen diogu berdina, UTF-8 esportatu eta aukeratzen dugu nora. Ta jarriko dugu Joker 25 FPS. Eta SRT baita ere. Eta gorde. Vale. Orduan, hemen esportatu digu eta berez denborak desberdinak izan beharko lukete. Vale, ikusiko dugu Jokerrena. Ba, berez 8:54an hasiko litzake Blu-rayko bertsioa eta hemen, ba, 8:80 ikusten zuela ja denborak aldatzen joaten diela, 10:13 eta hemen 10:56. Hasieran ez da desberdintasun handia, baina claro, azkeneko esaldira joaten balima gara, ba, hasiko litzake 1:58:54 eta hemen 1:53 hemen ja ikusten duzu 5 minutuko aldea daola. Orduan FPS edo frame segunduko baloreak aldatzeko ere balioko liguke programa honek agizubek. Vale? Bueno, hori aipatzearren. Orduan, aburratuko gu. Vale. Ba, ikusi dugu nola sortu eta nola editatu azpitituluak, bueno, nola editatu, ba, hau erreixa izango litzake, ba, demagun esaldi batzuk aldatu nahi ditugula, ba, esaldi aukeratu eta hemen aldatzea izango litzake, ez du beste misteriorik, eta gero hemen dikan berriro esportatu eta listo. Oain, ikusiko dugu behin azpitituluak prest ditugula nola txertatu bideo bati, eta hortarako hasiko gara erabiltzen Handbrake. Vale? Ba, demagun trailer honi nahi izkigula txertatu, hemen dago nila ez bideo osua, baina bueno, behintzat minuto bat inguru edo azpititulatu dut Eternalseko trailerra, orduan demagun nahi dugula bideo oneri txertatu azpitituluak horrela igotzeko nunbait. Orduan, hortarako Handbrake hasiko gara erabiltzen, borratuko gomendik, eta Handbrake irekiko dugu, klik bikoitzain da. Vale, Handbrake ez dago euskaratuta, orduan erabili izakezu inglesez dator berez, jarri daiteke gaztelera zerena izan ezkero guk olaxe erabiliko gu inglesez, orduan esaten digu edo onera arrastatzeko artxibo bat, edo hemendik ireki, ba, bueno, guingo dugu Eternals hartu bideoa, eta bertara sartu. Vale, orduan, pixkat interfazea esplikatzeko, pestaina desberdinak daude, bertan, hau izango litzake laburpena edo, pixkat dena agertuko litzakena, ba, ze kodeka, zenbat fotograma segunduko ditu, eta bar, hemen preview batzuk, ba, irudi batzuk, hartzea izu, fotograma batzuk bideotik, eta aukeratu beharko genuke, ba, kasu honetan, ze formatura exportatu. Vale? Hau MP4-an zegoen, kasu honetan ere MP4-ra exportatuko dugu, baina baitu bertze formatuak ere, weberako jarriko dugu optimizatzeko eta ikusiko ditugu bertze pestainak dimentsioana, bueno, hemen reeskalatu nahi balin badugu edo, bueno, printzipioz automatiko aukeratzen balin badugu, modu automatikoa, ba, ongi egiten du eta ez du gehiago sakonduko, filtrotan ere berdin modulen etxian uzten badugu dena, ongi egingo luke. Hemen bai pixka sakonduko dugu gehiago hemen bideoko aukerak izango genituzkelako, vale? Ze kodek erabili nahi dugun, ba, gaur egun sarera igotzeko eta gomendagarrina eta standard nagusia HB64 izango litzake, orduan mantenduko dugu HB64a, hemen ikustu duzute, gero esportatzeko edo kodifikatzeko orduan, aukeratzen bali mahu zute, tarjeta grafikak lagunduta, ba, azkarrago ingo du dekodifikatze hori, vale? Gure kasuan aukeratuko dugu normala, baina jakin hemen tarjeta grafikoa gertzen bat daizu dela, gero esportatzeko orduan, ba, tarjeta grafikoaz laguntzen dela softwarra. Normal aukeratuko dugu, frame tasa aukeratuko dugu jatorrizkoan berdina mantentzia, eta hemen kalitatea, zenbatera nahi dugun esportatu, aukeratu dezakegu honekin, markagailu honekin, edo kalitatea jaitsi, edo igotzen joan, hemen ikustu duzue,
hau zantzet, placebo, ba, dirudi zenbat eta gehiago igo, orduan eta hobeto ikusiko dela bideoa, eta hori ez da hola. Ja puntu batetik aurrera, bit rate, tasa edo zenbat eta gehiago igo, ja bideoa aizatzen ari gara, edo puzten ari gara, eta emaitza ez da nabarituko. Horregatik, placebo, zatu, ba, ez da, onaino iristen bali mazara, ez du ezertarako balio, orduan, zenbat eta gehiago igo, bueno, ez du lazertan hobeto ikusi puntu batetik aurrera. Orduan, egin dezakegu honekin kalitatea aukeratu, edo zehatzago nahi galima dugu, bit rate edo kilobatio segundoko aukeratu. Hemen ikusiko dugu, ba, saiatzeko ez galtzen propietatetan zenbateko tasa duen, hemen bit rate data, 2008, bale, ba, 3000 inguru dago, ba, guk ere, 3000 ingurura esportatuko dugu. Ez, printzipioz, bueno, beti galduko dugu kalidadia zerbait, berriro kodifikatzerakoan, baina, bueno, saiatuko gara, gehiegi ez galtzen behintzat. Hemen bi pasada ina ditugun edo bakarra, ba, normalean beti denboraz larria biltza, ba, bakarrakin ingo dugu. Eta hemen ere, zenbat eta azkarrago egin, ba, orduan eta gehiago pisatuko du bideoak, eta printzipioz okertxigo ingo du. Orduan, beti komeni da, hemen esate dizue, saiatzeko poliki egiten, orduan, bueno, txiko dugu medium batean, eta hemen aukeratuko denuke nora gorde. Aprobu seman ezkero, aukeratuko mai gaina, eta bideoa, bueno, kasuan ja azpititulatua indut, baina, bueno, azp, bi jarriko nioke, non gorde, bale, orduan, bideoan pestaina ja hor utziko genuke, eta audioan, ba, printzipioz dator estereon, bi kanalekin, 243, ba, gukingo dugu ere estereon, 246 da zera urbilena, ba, hor txingo genuke. Audioan ere, hola, utziko genuke, eta hau da pestaina importantia gure kasuan, azpitituluekin lanean ari garelako. Hemen, ikuste duzue, ez dago bideoak berak, ez dakar azpititulo pistarik. Orduan, pista hau ezabatu ingo dugu. Eta hemendik gehitu indietzaiokegu guk sortutako SRT arxibo horietako bat. Bale, orduan, tracks hemen importatuko genuke subtitulua, eta kasu honetan aukeratuko genuke trailerra Eternals, nila inda dudan hori, ireki, erango genioke. Bale, orduan, ja hemen, honek gehitzen dio, bideoari azpititulu arxibo hori. Aukeratu dezakegu zeizkuntza den, euskeraz, UTF-8 erabiliko dugu baita ere, eta hau importantia da, burn-in markatu edo ez, burn-in erran nahi du bideoan erre azpitituluak, txertatu nahi eta nahi ez ikusteko moduan. Hola esportatuko bagenu, start emango bagenioke, ingoziguna da bideoa, ba hori, azpitituluak erreakin. Aldiz, hola esportatuko bagenu, erre gabe, izango litzake bideoa esportatuko liuke MP4 honetan normal, baina metadato bezala edo azpitituluak aktibatu eta desaktibatzeko aukera izango luke. Bale? Orduan, printzipioz, burn-in emango jogu, ikusteko, nola gelditzen den txertatuakin eta ezin dira desaktibatu, eta jazta, orduan, printzipioz aktibatu eta desaktibatzeko bezala jartzen badugu, ba, hemen izendatu dezakegu ero ULC edo reproduktorian ze izena nahi dugun agertzia azpitituluari, ba, logikoena da hizkuntza agertzia, euskara, bale, eta hemen kapitulo, film oso bat balima da, ba, igual kapituloa daude kasu honetan, kapitulo hori gabe azpitituloa datuko genuke, bale, uste du honekin ja pestaina guzia ikusi ditugula, nora exportatu aukeratuko genuke, eta kasu honetan aukeratu dugu azpitituluen SRT hori izatea erre gabe. Txon, jarriko dugu erreta, ze beste bat uste dut indudela erre gabe. Bale, orduan, erreta jarriko dugu. Eta, behin dena prest dugula, start, emango genioke, eta hasiko litzake kodifikatzen. Bale, hemen ikusten dugu, ehunekoa, bueno, nahiko azkar doa. Zenbat frame segundoko ari den kodifikatzen, eta programa honek dakan bertze alde honetako bat da bideoa inda da honean, ja zer egin nahi dugun. Ba, ez zerrez egin, eta beriola geldituko litzake, handbrake itxi,
edo itzali, sesioa bukatu, hibernatu, nahi dena ematen du. Kasu honetan guk jarriko dugu do nothing eta listo. Orduan bitartean ikusiko dugu nik hemen exportatu dut, uste dut. Ikusiko dugu. Ba, txikiago ingo dugu. Duela bost urte, Thanosek. Vale, printzipioz, hau dago azpitituluak burn in edo erre gabe. Vale, hemen dago azpitituluera joaten bali magara, bueno, VLC reproduktoria da. Azpitituluen pista, ba, hemen txe aukera egongo litzake euskara aktibatzeko, vale? Eta orduan unibertsoko gizakien erdia ezabatu. Ikusten dire azpitituluak, baina hemen dugu, ba hori, erre gabe aktibatu edo desaktibatzeko aukera. Desgaitu ematen baiogu. Ba, baina bideoa garbia galdituko litzake. Planeta honetako biztanleek keinu bakar batekin bueltan ekarri zituzten. Bapateko itzulera horrek. Vale. Orduan, hemen ikusten dugu, hau izango litzake erre gabe aukera aktibatu edo desaktibatzeko, vale? Eta nek bukatu du. Orduan, hau izango litzake bertze aukera, erreta artxiboak, bai? Osea, azpitutula barkatu. Duela bost urte, Thanosek unibertsoko gizakien erdia ezabatu zuen. Orduan, hemen ikusten duzu, ez dago aukerarik. Keinu bakar aktibatu edo desaktibatzeko. Erreta ekartzen ditu eta punto. Orduan, jakiteko handbrakeek ematen ditula bi aukera horiek, vale? Azpitituluak ba segun zer nahi dugun, ekartzeko, aktibatu desaktibatzeko aukerekin edo gabe. Vale? Ba, hori izango litzake printzipioz, lan egiteko modua azpitituluekin. Espero erabilgarri izatea bideotxo hau eta urrengoan ba gauzak gehiago azaltzen joango gara. Venga, segi bizkor.